Euskal Herri Irratian Errintzi plazan musikariak zuzenean izaten ditugu tarteka eta gaur da eguna eta oso gustora gainera egiten dugu tarte hau. Kasu honetan The Aizer Company taldeko bikide gurekin Iker Zia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta bestaldetik Ruben Matilla, arratsaldeon. No, kaixo, arratsaldeon. Bueno, kasu honetan, bi etorri zarete duela gutxi etorri zinen Iker, duela gutxi aurkeztu zenutelako zuen lan berria. Hori da, aurkeztu genuen, kaleratu genuen, eta aurkezpena akustiko batzuk egiten ibili gara, eta larun bat honetan ja hasten gara gure aurkezpen kontzertu elektrikoarekin. Hori da, eta heldu den larun batean, subsuelon aurkeztuko duzue, hemen Iruñan toki hori aukeratu zenuten. Bai, aurrenekoa etxean, hori erabaki genuen, eta bai, subsuelon izango da. Bai. Eta bueno, Belurbe izeneko lana da, zuen bigarren lana da, eta ja, bueno, hitz egin genuen lan honen inguruan, eta egun horretan komentatu genuen, ez da, ba, hemen musika zuzenean eta izaten dugula tarteka, proposamena egin genizuen, etortzeko musika tresnekin eta zuzenean zerbait egitera, eta zuek onartu. Pozik onartu genuen, bai. Bai, ba, gu ere oso pozik, eta ikusten dugu ja biok prest zaudetela, aste honetan gainera oso lanpetuta zaudete. Iker. Bai, azkenean kondentsatu ditugu elkarrizketa guztiak aste honetan aurkezpen kontzertua fiskat promozionatzeko eta bai nahiko lanpetuta ibili gara. Bai. Bueno, batira, torri zaretenez ja musika tresnekin eta guzti guk entzun nahi dugu The Aizer Company zuzenean, gogoratu subsuelon larun batean izanen dela horre elektrikoa eta baina hemen akustikoa eskainiko diguzue. Beraz zein da ba, egin behar duzuen lehendabizikoa bestia, zer prestatu ba, duzu? Bueno, oraindik jendeak bideoetan eta edo sare sozialetan entzun ez duen kanta bat, Elefanten Hilerria, izango da. Elefanten Hilerria, zer erran dezakezu abesti horren inguruan? Bueno, ba, testua gure lagun bat egin zigun, Amagic Johnson, hemen Iruñeko neska bat, bera blog bat auka eta idazten du, eta planteatzen zigun, bueno, planteatzen du textuan, deskripzio bat hasten da ba norbait esnatzen dela edo egiten du bai deskripzio bat eta azkenean testuen amaieran bueno ez dakit esatea ondo dagoen baina osea ikusten duzu bera hilda dagoela bai eta antolatu du bere hilerria eta honekin ba pizka bat ateren un ideia hau guztio dakigu bueno ez dakigu nora joango garen edo non bukatuko dugun baina badakigu nola izango den gure azken eguna edo norekin edo non izango da gure azken momentua hori beraz aukeratu duzuena beraz nahi duzuenean bai, bai. Aurrera azken momentua nora nola dan orekin hilko naiz ikusi du zein izango den nire joan pantailaren aurrean ilunpetan zerbaiten esperoan maleta bat desegin gabe baina ez dakigu non izango den ire danzo nora joan nahi duzu hiltzera zein
batean aspaldiko argazki hauek ino zoki salbu sentitu ginen orain dakit ezin dela inoizeten zilbor ari luze hau itxi behar dela Elefanteen hilerria zuzenean hemen Irrintzi plazan de Aizer Company taldeko bi kide Ruben Matilla eta Iker Zia. Eta tira, eskerrik asko horrelako zerbait egiteagatik hemen zuzenean guretzat. Kanta gehiago ere adituko ditugu orain, baina gogoratuko dugu segitu baino lehen aurrekoan komentatu genuena, ez da, Belurbe, eta ja komentatu duzu abesti hau entzun baino lehen, ba nork idatzi zuen historia hau, hainbat pertsonek idatzitako historiak dira hemen bildu dituzuenak, eta Belurbe asmatutako hiri bat da, gogoratuko dugu. Bai, ba, Belurbe, zuk esan duzun bezala, asmatutako hiri bat da, non 13 kantu, 13 letra, 13 testu eta 13 idazle dauden, eta 13 historio, eta hau sortu zen, ba, pizka bat honela. Gu kantu guztiak ba neuzkan komposatuta musikalki, baina kantuak edukirik gabe zeuden. Ez genekien oso ondo nondik norako historia kontatu, pizka bat errepikatu gabe, bai, eta formula hutsak erabili gabe. Eta orduan, okurutu zitzaigun esperimentu bat. Esperimento narratiboa gu deitzen diogu. Ba, eskatu inguruko lagunei, idazlei, musikarei edo lagunei, bat, zerbait kontatzeko, testu bat idazteko. Bai, idei bat, deskripzio bat, historio bat. Edo zen gauza. Bai, eta guzti hori emarkatuko zen Belurbe irian. Bai, kontakizun guzti horiek izango ziren Belurbeko ba, momentu bat, edo Belurben pasatutako gauzak. Eta horiek dira hemen bildu dituzuenak, 13 historio horiek. Horietako bat entzun dugu, beste bat entzun nahi dugu, zein? Bale, bagian krisalia da entzungo dugu, gure endabiziko presingela izan zen, bai, eta birjaiotze baten historia kontatzen du. Bai. Testu guztiak gure webgunean daude, entzuteko. Hori da, denak daude, ba, irakurtzeko. Hor daude, irakurtzeko, nahi izan ezkero, entzuteko diska erosi behar da, eh? Eta diska salgai dago. Bueno, bestela plataformetan ere daukagu. Bai, plataformetan ere bada modua hor entzuteko. Bai. Beraz, bueno, eta zuzenean entzuteko, orain egiten ari gara, baina datorren larun batean subsuelon duzue aukera. Beraz, entzunen dugu, nahi duzuenean. Bai. Ba. Prest? Aurrera. Han, zure aurrean duzuna ez da argi ikusten baina ikasi dut ez dela horren mingarria atea hor bizkarrean dituzun bagaje guztiak utzi eta entzun
golpeka. Itxasoa zure hormaren kontra. Tuko zara erori zaizkizun ostoetan, bai zaila dela badakit, baina hartu arnasa astera zoa. Zara erori zaizkizun ostoetan, garbitu zaitu, bihar esnatuko zara erori zaizkizun ostoetan. Hemen zuzenean Euskal Herria Irratian Irrintzi plazan, eta bueno, oso gustora hemen egonen ginateke zakizen ordura arte, baina ordu denbora gehiegi ere ez dugu beste abesti bat entzutuko aukera ere izanen dugu, eta beti gogoratu, ba, hementxe dugula taldearen zati bat, ez da? Eta bueno, bestei ere bi falta direla. Agurra, ez? Nor falta dira, konta iguzu. Arkaitz eta Sabi, Bateria eta Basu Jolea. Agur. Zuei eskenita, hau? Bai, hori da. Eskaintzen ari zarete, hola akustikoak eta aurkezpenak eta egiteko orduan eta egin duzu zerbait, ez? Bai, horrelako formatu akustiko bat egin dugu, lagin akustiko bat, ba, bosei kantu jo izan ditugu, ba, hemen Iruñan, Gasteizen, Baionan, Bilbon eta Donostin. Hori da, elkarren, ez da? Eta Fnac dendetan. Aurkezpenak, bai. Eta egiteko orduan eta zer muz, joan dira aurkezpen horiek eta jende hor bildu da? Ondo, bai, ezberdina izan da, ba, hitz egin dugu diskoari buruz, azaldu dugu zein den kontzeptua, eta kantu batzuk jo ditugu, lagunak ikusi ditugu, jende berria baita ere gerturatu da, ezberdintza polita izan da, bai. Ongi. Baina ja dauzkagu gogoak elektrikoan hasteko. Bai, ez da? Bai. Jendeak orain arte zer komentatu dizu, diskaren inguruan? Ondo, oso harrera ona izan dugu. Jendea esan du, bai, polita dela, interesgarria, denbora behar dela entzuteko, irakurtzeko, pizka bat, rolloan sartzeko eta diskan sartzeko, baina orokorrean, bai, oso landua dagoela. Behin eta berriz entzuteko, ez dakit, diskoa dela, ez? Bai, esertzeko eta hori. Bakoitza bere de ritmoan, bere denboran, pizka diska liseritzeko. Mm-hmm. Baina orokorrean hori oso landua eta atsegina. Eta zuek ere pozik, ez? Bai, holako... pozik. Bai. Bagan euskan gogoak baita kaleratzeko. Bai, bigarren lan hauia kalean ikusteko, ez? Bai. Gogoa. Tira, ba, hirugarren abesti bat ere entzun nahi dugu, zein kasu honetan? Bueno, ba, gure singlearekin bukatuko dugu, Antagonista. Pentsatzen genuen hori eskaini behar zenutela, ez da? Antagonista izenekoa, horrekin bideoklipa, ez da? Begin genuen, abesti horrekin. Eta hori
hori kaleratu gunen pizkat gure lehendabiziko kantua bezala, ez bai. Bai. Aurreko aipatu genuen bezala hor videoklip horretako protagonista ezagutzen dugu, Izei Bujanda. Irratiaren laguna. Bai. Santzidan bai. Irratiaren laguna. Bai, beraz, tira ba, pozik ikusi genuen lan hori. Eta hori entzunen dugu orduan, prest zaudete? Bai. Antagonista aurrera. Itzal bat sartu da nire buruan, ikaratzen hasi naiz urantzutea. Zabaldu egin da, bada susmo bat, errenka ikusi dute kale junetan, itz gordin egiak botatzen ditu pseudonimoen garaian izkutatzen da. Izpilu erraldoian antzezpen utxa, agertzen zaren bakoitzean zuote zara. Kontra esanekin bizi beharra, izan ginenaren itzal bihurtzen gaitu. Argiaren zama estali gaitu, ongiaren marra ezabatu du. Lurperatu nahian antagonista, tiroa egin beharren zerrenda luze honen. Oh, oh, ez digusten inolaz ere gurea sentitzen. Argiaren zama estali gaitu, ongiaren marra ezabatu du. Lurperatu nahian antagonista, tiroaren arma zeinek eutxi du. Zer, kompani, gogoratu, larun bat honetan, hortxe, subsuelon, bederatzietatik aurrera. Bai, bederatzietan. Zortziterritan gure lagun bat ibiliko da, nahiak nahi, kantautorea ibiliko da, beraurkezpena egiten, bai. Eta ondoren gu. Eta ondoren zuek, badakizu, eh? Ikusi nahi baldin baduzue, entzun nahi baldin baduzue, zuzenean, eta ja, elektrikoa, ez da, de Aizer Company elektrikoa, ba hortxe gonbitea, ba onaino, denbora bukatu zaigu, oso gustora, izan gara hemen zuekin, musika entzuten hemen zuzenean, plazerra izan da benetan. Beraz, Ruben Matilla, Iker Ezia, mil esker aunitz, etortzeagatik, eta zorte hon, ongi pasa proiektu berri honekin. Mil esker. Agur.